Txapelaia da Uharteko Abako jatetxeko barra gainean dagokion tokian, pintxo irabazlearen ondoan eta Jesus Inigo eta Nerea Sistiaga sortzaileen etxean. Pintxoaren atzean oso lan ikaragarria dago eta gauza hauekin aurkitzen dezu errekonpentsa pixka bat, ez? Arrokako sardina du izena mokadoak. Zaporez oso pintxo tradizionala, baina itxura eta estetika aldetik irautzailea da. Zaporea betikoak dira, baina gero enplatatzeko orduan toke moderno hori ematen diogu. Parrillan egindako sardina zakurra da ogi karraskarian bilduta. Bago errautzez eginiko maionesarekin guztia eta tartean arrozarekin eta algekin eginiko olata darama. Azukre kotoi laino batek estaltzen du guztia. Azukre algodoiarekin nahi genuen itxasuko bruma edo joku hori nahi genuen egin sardina, ogia eta azukrearekin. Gustu duenarentzat asteburuan Abakoko barran izango da.